Berdinean EAJ eta PSE legegintzaldi berriaren gobernu akordioa lantzen hasi dira eta Madrilen Pedro Sánchezek iaia hankaz gora jarri du Espainiar politikagintza. Jazoera hauetaz gehiago jakin nahian balorazioak jasotzeko eta gaurkotasun politikoa aipatzeko gurean da Nerea Kortajarena EH Bilduko hautetxia legebiltzarrean. Egunon, Nerea? Egunon. Bueno, ordu tarte gutxian EAJ eta PSE gerturatu dira Lakuako gobernua eratzeko eta Madrilen Pedro Sánchezek ba esanten genuen moduan Pedro Sánchezek iaia dimisioa eman du. Bilazoera hauek akaso bateragarriak dira egun bizi dugun testu inguru politikoan edo egongo da elementuren bat bateragarri egiten dituztenak? Ba begira, egia esan bilak enitu nola interkonexioan pentsatuta, ez? Baina egia bada badutela bizi dugu momentuaren ezaugarritzearen zerbait, ez? Batetik egia da dana aldatzen ari da eta ez hainbestetan ikusi ditun gauza horiek ere agerian geratzen ari dira. Lawfer kasuak kasu, ez? Ze ez da ezer berria eta uste dut herri honetan bereziki badakigula horri buruz eta jazarpen mediatiko, politiko eta judizialen inguruan zerbait. Euskal Herritar askok bere larrutan bizi izan dute olako gertaerarik eta burura etortze zaizkit Altsasuko gazteak edo bateragune kasuan gertatutakoak edo egunkaria kasuan gertatutakoak. Eta era berean, ez, gauzak hainbeste aldatzen diren horretan zenbat kostatzen dan gauzak benetan aldatzea. Hori etortzen zait burura bi gertaera horiek konexioan aztertuta. Ze, egia da atzo lehen gerturak eta hori egon duzela EAJ eta PSren artean eta kuriosoa da zedanak ziklo aldaketa batean gaudela onartu dugunean eta onartu dugunean gauzak aldatu behar direla ba atzoko lehen elkarrizketa horrek usten duen lehen posoa da ze gutxi aldatzen diren gauzak eta zenbat kostatzen dan herritarrek hautestontzietan esandako hori ondo ulertzea eta gero hori ere ba nolabait herri baten gobernabilidadera eta agenda politikora eramatea beraz hori esango nuke ez gauzak aldatzen dira beti horregon diren gertaerak ere ikusten dira hoiek aldatzeko beharra dago baino era berean adibidez Sánchezek ez digu planteatu zer egingo duen puntuta aparte hori egiteko eta bestetik ba Lakuan ere ematen du lengo lepotik burua izango dugula, ez. Ba letuko ditugu elementu hauek apur bat gehiago, horre jakin den lehenbiziko elementuetako bat bada EAJ eta PSren arteko bilera horretatik, helburu dutela legebiltzarra heldu den maiatzako 23rako osatua izatea, zer iruditzen zaizu helburu hau? Bueno, esango nuke ba presa handia dagoela nolabait horria pasatzeko, ez? Ta hemen ezer gertatu eztenaren idea hori nolabait auspotzeko, ezta. Hori sensazio hori ematen dit lehen irakurketa horrek, ez? Uste dut benetan orain beste zerbaiten inguruan solasten egon beharko genukela, ez? Ta da herritarrek pasadan apirilaren 21ean emandako mandatu horren inguruan hitz egiten egon beharko genukela, ez? Hitz egin beharko genuke, bueno, ba herritarrek era argian adierazi duten horri buruz datorren legebiltzarra argiki abertzalea eta soberanista izango da eta argiki ezkerreko politiken aldekoa izango da. Beraz, usteet hori agenda politiko batean nola kokatu eta hori herri honen zati honen gobernabilitatean nola itzultzen den edo nola ekartzen den izan behar luke mintzagaia, ez? Baino hori nere sensazioa da, bueno, ba gaudela nolabaiteko estenifikazio edo betikoaren estenifikazio horretan, ez? Bada itxura eman nahi da, ba, ez dakit programa baten inguruan eta hitz egiten ari diren ara, baina uste dut bestelakoa dala benetako beraien arteko hitza mintzaera hori, ez? Eta uste dut hori da badala ba, betiko politika konbentzionala eta bueno, egin daitekena, osea, egia da legitimoa da.
Baina uste ez diola erantzuten momentuan herritarrek eskatu diguten horri, eta ez diola batez ere erantzuten herri honek eta herri honen zati honek kasu honetan eskuartean dituen arazoek behar duten erantzunari, eta baita ere aurrera begira eta epe motz eta ertain eta luzera begira ditugun erroinkeik erantzuteko eskatzen duen errealidadeari, ez? Ze hauteskunde kanpainak iraunduen bitartean asko hitz egin da kolaborazio beharraz. Osakidetzan ere, ez, usteet bazegoela konsenso bat nolabait esateko, momentuak behartzula denen ekarpena eta denen konpromisoa, ez? Mm-hmm. Baina momentuz ikusten duguna da bin arteko solasaldi bat, eta ez dakit, kortesia parlamentarioak planteatzen duen minimozko elkarrizketa trukaketarik ere eman, ez? Osea, hauteskunde gauean bai Peiok deitu zuen Pradales eta maitzengatik zoriontzeko, eta horren inguruko elkarrizketa horretatik aparte ez da beste ezer egon, ez? Beraz, uste dut egun hauetan ikusten ari gerana politika konbentzionaletik gehiegi duela, eta garaiek ziklo politiko berri honetan eskatzen dutela beste egiteko modu batzuk, eta eskatzen dutela bestelako kolaborazio estenatokiak irekitzeko modutan aritzea. Eta ez hitz egiteak, ulertzeak, akordio zabaloiek, momentuak eskatzen duten akordio zabaloiek, formak zaintzea ere eskatzen du. Eta akordio horiek erdiesteko momentua hau da. Mm-hmm. Hau da, ez da gero. Hor, kanpaina honetan EH Bilduk ezarri zuen helburuetako bat izan zen, eta hainbatetan aipatu izan dena da, maila politikoa igotzea. Zentzu honetan, egun EH Bilduk duen posizioan, zerk irudikatzen du maila politiko hori igotzea? Nik uste dut maila politiko igotzeak eskatzen duela, edo gukala ulertzen dugu, herri honetan pendiente ditugun eztabaida politikoiek, eztabaida politiko publiko bilakatzea, lokatzetik aparte bakoitza bere posizioetan eta posizioetatik eta eragileekin elkarlanean eta elkarrizketan eman beharreko eztabaida horiek eman alizatea, eta hoien bueltako beharrezkoak diren kolaborazioak eta akordioak josi alizateko baldintzak sortzea, baina horrek eskatzen du hori, ez? Baldintza horiek sortzea. Eta hori nekez egiten da, orain, eskluientea den nolaiteko aliantza bat helduz, hipotekaz betea egongo den aliantza bat sortuz, egia esateko oso, orain esaten zaigu, ez, nolabait egingo dela horrelako programen fusio bat, eta saiatuko direla adostasun puntoiek bilatzen, baino kanpainan ikusi dugu, eta kanpainatik aparte ere azkenek urteak oso argigarriak izan dira, oso gauza gutxitan daude ados, izan Etxebizitza, izan Zaintza, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, pentsatzea orain hori desberdin izango dela zaila da, eta nire sentsazioa da, lortuko egingo dutela horrelako zerbait legealdia hasteko, baina eskluienteak diren pakto horiek gero ezin dute eskatu, ez, gainuntzekoak nolabait hor geratuko diren hipoteka horiek hartzera edo bere gain hartzea, ez? Beraz, guk jarraituko dugu orain arteko gure planteamenduarekin. Uste dut oso eztabaida importanteak ditugula mai gainean, eztabaida horiek eskatzen dutela kolaborazioa, eskatzen dutela debate publiko eta politiko bat, eta eskatzen dutela proposamen zehatzak ere mai gainean jartzea, ez? Eta gu hortan saiatu gera orain arte, eta hala segituko dugu, baino hoiek eskatzen duten, gai guzti hoiek eskatzen duten kolaborazioa eta elkar ulertua orain josi behar da. Orain. Aipatuko dugu ere, Pedro Sánchezen baitan azken orduotan gertaturikoak. Bosteguneko eten hori EH Bilduren partetik nola bizi izan da. ERZ-ek adibidez, Kataluniako hauteskundeen estrategiari lotu dio, hor uste duzu estrategia politikorako elementu izan dela, bosteguneko eten hau? Ia esan, izan du da, ez usteko handi bat, ez, bizi izan dugu azkeneko bostegun hauetan, eta nik ustet bostegunetako refleksiori eta ulertuta eta errespetatuta egoera personalak politikan ere ematen direla, eta
bueno, pues, eta maila personalean ematen diren egoera horiek asko errespetatu behar direla. Nik uste, bost egunetako reflexio horrek eskatzen du lauain ekintza. Uhum. Ez, ekintza behar da egia dalako bizi den egoerak baduela larritasun bat eta ekintza behar da baita ere sinesgarritasun hori izan alizateko bietarako, ez? Ze usteet leno ere aipatzen nuen lorfer eta jasarpen politiko, mediatiko eta judizial egoera hoiek ondo ezagutzen ditugula hoien ondorioak familietan eta sortzen dituztenak eta usteet bueno, bost egunetako epe hau nolabait hoietatik zerbait ona ateratzeko izan behar duela ekintza plan bat mai gainean jartzeko eta guk hori bota genuen atzo faltan, ez? Zehaztapen gehiago. Berak hitz egin zuen punto eta aparte batetaz, Sánchezek ere aipatu zuen beharrezkoa zen edo pendiente dagoen regenerazio demokratikoaren beharra, hori konkretatzeko momentua da, ez? Ze bost egunetako erreflexio garai hori amaitu da. Mm-hmm. Baino jasarpen politiko, mediatiko eta judiziala ez da amaituko. Eta uste dut badala momentua, hor 78ko regimenak utzitako hipoteka horiek altxatzeko, eta badala momentu bat zentzu horretan hitz egiteko, eta beharrezkoak diren ekintzak martxan jartzeko, ze jasarpenak jarraitu. Egingo du horrek ez du etenik izango, ez? Beraz, uste dut zentzu horretan zehaztasun falta hori sumatu zitzaiola, bai goizean berak adierazpen instituzional hori egin zuenean eta ondoren ere gabean egin zituen zera hoiek eta uste dut hori, ez? Horrelako egoera bat ezin dela geratu itzutxetan. Behar dula ekintza plan bat eta gure kasuan bereziki gure aspirazio eta eskubide nazional eta sozialak hipotekatzen duen guzti hori altxatzeko momentua badala, uste dut. Mm-hmm. Eta hor, aipatzen zenuen elementu horietan hor laufer delakoarekin ere lotuta, hor zer iruditzen zaizue honen atzean dagoena zer da? Akaso mugak ez direla jarri edo aipatzen zenuen bezala 78ko hipoteka horiek eta hor Espainiar estatuaren oinarri horietara garamatzala? Nik uste dut oinarri horiek agerian geratzen direla, ez da oinarri horiek ez diotela uko egingo bere privilegioak mantentzeari. Eta jasarpen hoiek eta egiteko modu hoiek jarraitu egingo dutela. Horregatik da importantea, bost egunetako refleksio epe hori ekintza zehatzetan konkretatzea eta ez hitz hutsetan geratzea, ez? Nik uste dut hori dela regenerazio demokratikoa eta horri ekiteak hitzak baino ekintzak eskatzen ditu. Akaso elementu honek ere gertaera hau ere ulertu daiteke edo aintzat hartzeko elementua izan beharko luke enola Espainiar estatuko agenda gailendu den ere. Claro, horrelako gertakariek ez horrelako egoeratara eramaten gaituzte, pentsa ia, ez, hauteskunde emaitzak eta hauteskundeen ondorengoak, EAEko hauteskundeen ondorengoak lausotuta geratu dira Madriden gertatutakoaren inguruan, ez? Usted leno ere hitz egiten genuen eztabaida politikoaren maila jasotzeko behar horretaz eta horrekin ere lotuko nuke, ez? Guk hemen badugu beharra EAEko agenda ere eta herria agenda hori erdigunean kokatzeko, baditugulako erronka oso garrantzitsuak eskuartean eta baditugulako arazo potoloak eskuartean, ez? Eta uste dut guk ere egin behar dugula saiakera bat agenda hori erdigunean kokatzeko eta gai guzti hoietaz era jasoan, era txukunean, beste modu batzuk
ez? Madridekoak ainoikoak diren modu hoietatik urrunduta, ba, eztabaidak beste modu batean emateko, eta badugula behar hori, eta desde logo hori izango da gure alegina, orain arte egin dugun bezala. Horre, EH Bilduk ere aldarrikatu izan du, ba, Madrileko Kongresuaren baitan aipagaietako bate izango zela nazio auziari heltzea bera, ikusita zer nolako gertaerak izan diren Laufer eremuetan, eta nola uzten du aldarrikapen hau? Ba, uzten du berriz ere erdigunean. Uste dut oso importantea dela kontu guzti hoiei heltzea, eta seguraski hau badala ba, 1978ko regimenaren hipoteka hoiek altxatzeko elementu importanteenetako bat, beraz, ba, gauziaren erdigunean kokatzen den kontuetako bat izango da, ba, estatuan dauden nazioen errespetua eta errekonozimendua bera. Apur bat aurrera begira, Etxe Bilduren urrengo erronka, Europako hauteskundeak izango dira, zer espero duzu honi buruz? Akaso kezkarik ere egon daiteke aipatzen den eskuinak izan dezakeen gorakada horretaz? Ba, uste dut oso kontesto berezian emango diren hauteskunde batzuk direla, eskuinaren igoera eta, bueno, gailentze handi bat izan daiteke Europako kontestu inguru horretan, eta horregatik dira bereziki garrantzitsuak hauteskunde hauek, eta klabe horretan ulertu behar dira, ez? Uste dut horri aurre egiteko eskuin reakzionario horri, eta gure eskubide sozial, nazionalak eta eskubide oroar eskubidetan atzera pausoak planteatzen dituen eskuinari aurre egiteko zera batzuk, hauteskunde garrantzitsu batzuk izango direla, eta klabe horretan planteatzen dugu Euskal Herria Bildutik, eta uste dut herritarrei ere ohartarazi egin behar diegula, edo nolabait ulertarazi, ez dala urrun geratzen den zerbait, momentu honetan, ba, klabe hoietan, ez, asko dagola jokoan, eta hauteskunde hauek bereziki garrantzia hartzen dutela kontesto horretan. Bad izango bera, hauteskunde hoiei begirare, Nerea Kortajarena, eskerrik asko, goiz honetan gurera gerturatzeatik. Zuei mila esker.